bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Besarkada bat uinen alde honetatik. Eta nire antzera, oztu eta erdi gaixo bazabiltza, beste besarkada bat zuretzat. Kinka podcastaren albisteen atala duzu hau, eta hoi bezala, hementxe dituzu eskura azken egunotako albiste nagusiak. Nazio Batuen ingurumen programak argitaratutako txosten baten arabera, berotegi efektuko gasen emisioak murriztean ez da nahikoa lurraren berotzea gelditzeko. Adierazi duenez, lurraren temperaturaren igoera 1,5 gradutik beherakoa izateko, naturan oinarritutako konponbideak erabili beharko dira. Hortaz, bai gobernuek, bai sektore pribatuak 10 bilioi euro baino gehiago inbertitu beharko lituzkete 2050 bitarte. Deforestazioaren aurkako araudia adostu dute Europar Kontseiluak eta Europarlamentuak. Araudiaren helburua da Europako Batasunak munduko basoen soiltzean duen ardura gutxitzea eta modu horretan ekarpen bat egitea bioaniztasunaren galera eta berotegi gasen isuriak apaltzeko. Energia berriztagarrientzat iaz egindako hazkunde iragarpenak 130% handitu behar izan ditu nazioarteko energia agentziak. Azken urtean itelezko booma eman dute energia berriztagarriek, eta Fatih Birol agentziako presidentearen esanetan, boom hori are gehiago nabarmenduko da datozen urteetan. Albisteak ez ezik ekintza askotarikoak ere izan dira lerroburu azken egunotan. Sainu bizirik eta honetan ere ez taldeak makrozentral eolikoak jartzearen aurka agertu ziren Azpeitian. Bizi mugimenduak argindarraren xahutzea salatzeko ekintza bat egin zuen Baionan. Eta ehunka lagunek bestalde, HTaren aurkako desfile erromatar egin zuten Iruinean. Baina lerroburu ezarago joango gara Mamira gaurkoan ere. Gaur, Kinka podcastean, begirada gazteak klima krisian giltzarri. We want change. We demand change. And we are the change. Abenduan gaudeia da, Durangoko azoka pasaberri dugu, egu berriak ere ateioka izango ditugu laster, eta bideo batez esan, 2 aste barru abenduaren 27an, ez dela Kinka podcastaren saiorik egingo. Izan ere, porrego batzuk hartuko ditugu guk ere, ez da olaz? Kaixo, nagore, bai, behar izaten dira, guk ere behar ditugu, eta, horixe egingo dugu, atxeden hartu. Horixe da. Baina, urtarrilan, ohiko martxarekin itzuliko gara ona, Kinka podcastera, ez da? Bai, urtarriaren 13 aurrera, ohiko martxarekin itzuliko gara, eta 2 astez behin izango duzue berriz ere Kinkaren ale berri bat. Gaurkoan, txosten bat izango dugu izpide, hazkundearen mugak txostena, hain zuzen ere, ingelesez The Limits to Growth izenez ezaguna. Hazkundearen mugak txostena esan duzu, hitz bat beharrean, gaurkoan txosten bat ekarri duzu zergatik, eta zergatik txosten hori? 50 urte bete ditubelako aurten eta ekonomia ulertzeko beste modu bat ezarri zuelako. Izan ere, zientzian oinarritutako sistema batekin, erakusi zuen hazkunde etengabeak, etorkizunean zein arazo eragin zitzakeen. Txostenak orduan, jasotzen du argazki moduko bat etengabeko hazkundearen ondorioz edo, gerta daitezkeen arazoena edo? Hori da, eta gaur egun jada bagerikoak dira, arazo horietako batzuk, klima krisian eta bioaniztasunaren galera, adibidez. Dagoeneko 2 arazo aipatu dituzu nagore, baina agian horri heldu aurretik galderatxo bat. Zeinek egin zuen txosten hau edo zeinek eduki zuen, ez? Interesa gai honetan ikertzen hasteko. Erromako klubeko ikertzaile talde batek egin zuen, Dondela eta Denis Miudo senarremazteak buruz zituen talde batek, eta guztien artean, zalantzan jarri zuten ordura arte, ekonomia klasikoa garatutako hazkunde etengabekoaren praxia edo.
ondorio garbi bat atera zuten beste askoren artean. Kontsumo eta ekoizpen industrialak abiadura berean hazten jarraitzen bazuen, sistema planetaren mugekin talka egingo zuela hurrengo hamarkadetan. Ea ondo ulertu dudan nahore. Horrela jarraitzen badugu, hau da, gaur egungo erritmo honetan, krak egingo dugula planetaren mugen kontra joko garela, eta zein dira nagore badakizu planetaren muga horiek zeintzuk diren? Teoria bera garatzen joan da urteen boderioz eta ikerlanik osatunetako bat 2009an aurkeztu zuen nazioarteko zientzialari talde batek. Eta, begile horien arabera, planetak 9 muga ditu, eta muga horiek dira, urren klima aldaketa, ozeanoen azidifikatzea, biosferaren osotasuna, nitrogeno eta fosforo zikloak, ozono geruza, atmosferako aerosolak, ur-gezaren erabilera, kutsadura kimikoa eta lurren erabilera. 9 dira aipatu dituzun muga horiek, ustez ondo apuntatu ditut, badaezpada errepasatzen ditugu eta ziurtatzen diazuna hore. Klima aldaketa batetik, ozeanoen azidifikatzea, biosferaren osotasuna, nitrogeno eta fosforo zikloak, ozono geruza, atmosferako aerosolak, ur-gezaren erabilera, kutsadura kimikoa eta bukatzeko lurren erabilera. Apunteak primeran hartu dituzu. Ederki. 9 muga, eta horietatik nagore, zenbaten kontra egin dugu dagoeneko talka, zenbat gainditu ditugu. Egindako azken ikerketan, 2015an 9 muga horietako 4 dagoeneko zeharkautan, zeudela esan zuten egileek. Aurten baina, hainbat ikertzaileek egin duten beste azterketa baten arabera, 5 dira zeharkautako mugak dagoeneko. Hau da, 2015an 9tik 4 gainditu ziren. Eta aurten 5. Hau da, guztira erdiak baina gehiago. Bai, argazkia ez da ez inondik inora, txukuna. Naturarekiko lotura txikitatik datorkie Gorka Laurnaga, Ander Rodriguez eta Odei Rodriguez ekintzaile ekologistei. Gazteak dira 3 eta ekologiak ez ezik beste gauza batzuek ere elkartzen dituzte. Haietako batek nabarmen elkartu ere. Lehen lerroan bizi dute borroka ekosoziala. Telefonoaren bestaldetik erantzun diete berriaren galderei. Ezaugarri dituzten karismaz eta iraultzarako grinaz. Gorka Laurnaga klima aktivista gisa aurkeztu da. Ander Rodriguez, Fridays for Future plataformako kide gisa. Eta Odei Rodriguez, Sukar Horia taldeko kide gisa. Baserri batean sortua izateak eraman du Gorka Laurnaga aktivismo ekologistara. Baztango baserri batean jaio zen, Nafarroan. Eta aitortu duenez, hortik datorki ekologiarekiko interesa. Gorka Laurnaga. Historia polita da, azkenen ere aita hirikoa da, baina etorri zen Baztanera, Baztanen erosi zuen baserri bat, nolabait ere xede horrekin landa eremura hurbiltzerakoa, eta ni hor sortu naiz. Eta beraz, pixket ekologismoaren hazi hori beti ikitatik izan dut, eta gero, daude bertze bi faktoren ikuste dut. Ikasketen garaian, izanuela pixket filosofiaren kasuan, horrekin zerbait esploratzeko aukera, eta gero, Baztanen kasuan, badago Baztango talde ekosoziala izena duen elkarte bat, eta horrekin pixkanak planean asterakoan, nolabait ere ireki zidan atea master bat egiteko, zehazki, Madrilen ekologia politikoaren ingurukoa, eta nolabait ere hor ja aldatu zen nire bizitza goititik bera, eta nire ardatz bezala hartzen dut gaur egun ekologia sozialaren kontua. Odei Rodriguezi 2007an piztu zitzaion interesa. Bere herrian, Getxon, Bizkaian, egin nahi zuten plan urbanistiko baten arira. Haren hitzetan, plan espekulatibo oso handia zegoen proiektuaren atzean. Eta azkenean gauzatu ez bazen ere, gertaera hark markatu egin zuen. 7 urte eta gero, antzeko beste plan batzuk etorri ziren. Eta egin aurka hasi zen militatzen lehen aldiz. Odei Rodriguez. Hortik ja hainbat urtetara 7 urte beranduago, planteatu zen ja plan hori lortu zen gelditzea, eta orduan hor, nolabaiteko astilloko bidez hasi zen plan hori berriro martxan ipini nahian, hor metro geltoki berri bat, eta horrentzako parking bat eraikiz. Eta horren ari da, bertan hainbat pertsoneko resistentzia gune bat antolatu zuten, tosuko landa deitu zena edo, eta ikusi nuen hori proiektua oso interesgarria zela, irigintza eredu ekosida honia horregin behar zitzaiola,
eta horrela zinintzen ni ekologismoan militatzen bertan kolektibo horretan parte hartuz edo. Ander Rodriguezi berriz Burgosko herri txiki batetik atorkio ekintzaile esena. Herri horretan bertatik bertara bizi izan zuen frakinaren aurkako borroka, eta horrek galdera asko sortu zizkion. Urteak pasatan, bere adineko neskatila bat topatu zuen fokuen aurrean. Pizkandik galdetzen nuenean etxean ez nire gurasoei, irakasleei, beti esaten zidaten azan, zu lasai, hau gertatzen danean, zu hilda gongo zara, hau hemenik egun urtera gertatuko da, zarduan, ni pizkat lasaitu nintzen. Eta gero, etorritzen nire adinako neskato bat esanez, hau ja, ez dala etorkizuna, ja hemen dagoela, eta benetan pairatzen ari garela, orduan, ez dakit, agian izan zen sentimendu hori de que me habían mentido, ¿eh? Eta, azkenean, berak sortutako mugimendua ja Donostin hasi zan, eta erresa izan zan zartzea. Hain justu ere, Greta Thunberg ekintzaile suediarra izan du hizpide Ander Rodriguezek. Aitortu du berarentzat erreferente bat izan zela, eta hain zuzen horrekin lotu du klima krisiaren aurkako mugimenduan gazteek hartu duten rola. Ander Rodriguez. Ikusten baldin bauzuzu bezalako norbait zerbaiten sartuta, nik uste barrera gutxiago ditituzula ansartzeko baita ere, eta erreferenteak oso garrantzitsuak dira, orduan, erreferenteak gure antza baldin badute, gure burua anirutikatzen dugu baita ere, ezta? Odei Rodriguezek berriz gazteon bizi perspektiba ere lotu du horrekin. Esan du borroka bera ez lukela gazteen kontutat joko, baina nabarmendu du gazteen artean orokor xamarra dela klima krisiari buruzko ardura. Odei Rodriguez. Uste dut mugimenduan ez dela ingaztea, lehenago ere hainbat borroka ekologista egon dinelako, baina egia da gazteen artean klima larrialdiarekiko kezka orokortuagoa dagoela, izan ere, azkena gazteak bizitza luzeagoa daukagu gure aurrean teorian, ez da, eta orduan, agian beste pertsona batintzako hemendik 20 urtera gertatuko dena, ez da ingarrantzitsua, ez da, batzuk egin betzuk ordurako hilda gongo naiz, baina gazte gehienok ordurako haindik bizirik egongo gara, eta orduan, ari gara igertzen, klima aldaketaren hainbat ondorio, baina ondorio horiek larriagotzen joango dira, denbora pasahala. Eta horregatik, gehiago eragiten digu, hainbeste adinez daukagun horiei. Badirudi gaztek rol aktibo bat hartu dutela krisi ekologikoaren aurrean, baina Euskal Herrian beste zerbait erakusten du argazkiak. Gorka Laurnagaren arabera, Ipar Euskal Herrian antolatuago daude gazteak hegoaldean baino. Iparraldean adibidez, bizirekin edo xuti gazte kolektiboekin ikusten ari dugu aktivismo eta lanketa handi bat, gai ekosozialekin, ez? Baino, aldiz, Hego Euskal Herrian, gazteak aktivismoan ibiltzen garenak, egon gara bertze kontuetan, ez? Dela euskararen borrokan, feminismoarena, sozialismoarena, ibili gara bertze kontu batzuetan, ez? Erabat legitimoak direla, baino iduritzen zait ekologia ez dela egon gure erdigunean. Eta iduritzen zaitena da, Hego Euskal Herrian orain, azten garela pixkanaka horretan aktibatzen eta iratzartzen. Eta badagoela kezka gazteen artean, batez ere uste dut lotzen dutelako, egin batean haien osasuna, haien etorkizun ilunaren sentsazioa eta krisi ekologikoa, ez? Eta hortik sortzen da nik uste dut nahi bat honetan zerbait egiteko eta batez ere gure bizi ereduak aldatzeko, ez? Hiru gonbidatua gazteak izanik ere badara matzate urte batzuk aktivismo ekosozialean. Laurnaga adibidez buru belarri aritu zen urrian egindako ekotopaketen antolakuntzan. Asteburu batez 500 ekintzaile inguru batu ziren Portugaleten, Bizkaian, Hego Euskal Herriko mugimendu ekologista artikulatzeko asmotan. Geroztik horretan dihardute. Gorka Laurnaga. Errango nuke gaudela artikulatze fase batean. Ekotopaketak egin ziren, eta orain gai garen olatu hori haunditzeko eta sustatzeko orduen ari gara. Hiriburu ezberdinetan eta bertzelako lurraldeetan taldetxoak sortzen, eta ideia da dinamika bat ateratzea. Hau segurazki ere urtarrilan aurkeztuko dugu, eta dinamika horrek bilatuko du erraten genuen bezala, hainbat ekologista dagoeneko aktibatuak daudenak elkarren artean lanean jartzea, baina baita ere jende berria erakartzea, bai? Ekotopaketen jarraipenean ez ezik erdiz bizirik mugimenduan ere ari da orain Laurnaga. Erdizen egin asmo duten meategi proiektu baten aurka mobilizatu zen Baztango beste 100 herritarrekin batera. Herri galdeketa bat antolatu zuten, baina azkenean bertan behera utzi behar izan zuten, agintariek behartuta. Zangoen kolpe gogorra, baina orain ari gara berriz pausoak ematen, eta zehazki, momentu honetan, pentsatzen, ze pauso emanen ditugun, segiteko honekin hautsak altzatzen eta arrotzen eta salatzen, bai Nafarroko gobernuak, bai enpresa honek, egin dituen iruzurrak eta egin dituen mugimendu antidemokratiko guzti horiek. Ander Rodriguez berriz, Fridays for Future plataformako kidea da duela 3 urtetik. Nazio artean aktiboki lan egiten
egiten duen plataforma da, eta adin muga finkorik ez duen arren gazteak hartzen ditu nagusiki. Ander Rodriguez. Greta ja hasi zen 2019ko abuztuan. Eta han hasi ziren manifestaldi guztiak, ja hasi ziren Suediatik, Frantzian ere mugimendu handia gontzan. Orduan, 2019ko martxoan egin zen lehenengo Global Strike, osea, lehenengo filmaren aldeko greba. Eta han Donosti hartu zuen parte, eta bi mobilizazio egin ziren. Eta egin zen bat unibertsitateetan, eta beste bat bulebardean. Fridaysekoa zen unibertsitateetakoak, baina nien nintzen enterau, eta jo nintzen bulebardekora. Eta hortik bi konturatu nintzen, jolintzi, hauek jarraitzen dute gelditzen eta jarraitzen dute mugitzen, orduan Instagramen jarraitu, asambleada batera jo nintzen, jendia ezagutu, taldean sartu eta hortik aurrera, baina azkenean mugimendua oso horizontala da, orduan sartzen dana erabakiak hartzen ditu baita ere, ez dago lider bat. Odei Rodriguez osteran, Sukar Horia taldean dabil 2020tik. Ekologia krisia bere osoan landuko zuen talde baten beharra sumatu zuten. Eta hala, Sukar Horia sortu. Bilbon egineko jardunaldi bat zuen ondoren. Odei Rodriguez. Kolektibo baten beharra ikusi genuen, eta hori sortze aldera, esan genuen, bagoazen jardunaldi batzuk antolatzen Bilbon, eta ikusteria interesa dagoen, jende gehiago dagoen apur bat herri mugimendukoa edo, prest krisi ekologikoari erantzun zabal eta sakon bat ematea eskatzen duen kolektibo baten parte hartzeko. Eta hor sortu zen Sukar Horia, eta hortik joan gara ekimen desberdinak antolatzen, besteak besteko topaketen antolakuntzan ere egon ginen, beste hainbat pertsona eta kolektiboarekin batera, orain jende berria sartu da, eta bagabizotik, pentsatzen zelan, gure txikitasunetik, zelan eragin dezakegun, olatu ekologista sakonago bat sortzen, eta benetan gizartean aldaketa sakonak eragiten. Sukar Horia azkain baina badu beste militantzia gune bat. Haustura metabolikoa podcast saioaren gidaria da Iker Jimeno kidearekin batera. Eta kontatu duenez, krisi ekologikoari buruzko gaiak ikuspegi kritiko batekin lantzeko sortu dute. Ikusi genuen nahiko jendek entzuten duela gaur egun podcast formatua, eta gainera ikusten dugu formatu egokia dela, formatu erreza dela, edonok sortzeko, ez da. Horrela erabaki genuen martza ipintzea haustura metabolikoa, krisi ekologikoaren inguruko gaiak lantzeko, ikuspegi kritiko batekin eta monografiko formatuan, edo. Haien jardun aktivistaz gain, ekologismoak gaur egun dituen erronka nagusiez ere aritu dira hiru ekintzaileak. Ander Rodriguez, Gorka Laurnaga eta Odei Rodriguez. Egiten ari garen kanpaina handiena da energiari buruz. Guk egindako Global Strikea irailean horri buruzan baita ere izan energiaren demokratizazioa, komunitate energetikoei alde egiten genuen, bai energia berriztagarriei alde baita ere. Momentu honetan ekintza guztiak kontzentratzen ari direla erregai fosilen kontra zebia aztarna ekologiko handiena duen industria. Etortzen zaigun bide gurutze honetan bide ona aukeratzea. Etorkizuna ez da segurazki iluna, sentsazio hori dugu gaztek, baina nik uste etorkizuna gero eta argiago dela, ez? Badire bi aukera, etorkizunetako bat da grisa eta bertzea da berdea. Oten grisa badazuko zein den, osasun mental kaltetu baten mundu hori, da lukroaren mundua, da jabetza pribatuarena, esplotazioarena, bai pertsonena, bai naturarena, eta berte aukera bat dugu paradigma aldaketa bat egitea, eta mundu berdeago batera joatea, ez? Horrek erran nahi du. Konsumoaren eta azkunde etengabearen paradigmatik bertze batera pasatu behar garela, eta segurazki da elkarren zaintzarena, bai pertsonena eta bai naturarena. Argi gelditu da, sistema kapitalista ez dela gai krisi ekologikoari aurre egiteko, bere logika bera ja eragiten du askunde etengabe bat behar du, eta hori argi dago munduaren muga biofizikoekin ez dela kompatiblea, ez? Eta orduan nire ustez hasi behar gara beste antolatzeko era bat martxan ipintzen, eta bide horretan oso importantea da ja era planifikatu baten murrizten produzitzen dugun hori guztiez. Oran bide horretan ere nire ustez oso importantea da fokoa ipintzea nekazaritza ereduan, askotan ez gaitz egiten nekazaritzaren inguruan, gaur egungo gizartean guk supermerkatura goaz edo dendara eta badirudi beti hor janaria dagoela, baina horratzean dagoen hori nekazaritza ereduari begiratzea oso importantea da, izan ere ikusten dugu oso petrodependientea dela, gaur egun fertilizante kimiko pilo bat erabiltzen dira, eta horiek gas naturala behar dute produkziorako, eta bestalde makinaria handia behar dute, garraiatzeko izugarrizko distantziak, eta beste batetik klima larrialdiak eragin dezake, gaur egun arte nekazaritzarako erabiltzen dituen hainbat lur desertifikatzea edo produktibitatea galtzea.
Aldaketa horiek gertatzeko baina, lehenik erabaki egin behar da aldaketa horiek nola gauzatu. Eta bide horretan eginkizun funtsezkoa izango dute norbanakoek, enpresa handiek eta gobernuek. Hain justu ere horren inguruan egin dute gogoa eta 3 gonbidatuek. Eraldaketa sistematiko baten beharraz mintzatu da Gorka Laurnaga. Eraldaketa sistematiko bat ematen bada, horrek erran nahi du, segurazki gure bizi estiloak norbanakoenak aldatuko direla, ez? Baina horrek ez du erran nahi, individuoetan dagola agentzia nagusia. Behintzat, konsumoaren eraldaketari dagokionez, ez? Baina nik uste dut, egin behar duguna batez ere da antolatu, bai? Eta beraz, pasatzea, nire konsumoa aldatzetik, gobernuei eta egitura administratiboei eskatzea aldatzeko egitura horiek, ez? Eta adibidez, aldatu beharreanik eta utzi beharrean haragia kontsumitzetik, eskatu beharko diot administrazioari, horren iragarkiak erregulatzeko edo kentzeko, ez? Edo eskatu beharko diot administrazioari, jet pribatuak debekatzeko, hegaldi komertzialak ere bai zailtzeko, ez? Eta hor, denen artean antolatzea transizio justo bat. Molestazioaren garrantzia, Ane Rodríguez. Oraintxe bertan esaten ari dana da, egin dezakegunakin ekintza handiena dela molestatzea eta manifestatzea. Azkenean, bai elikadura aldatzea, bai kontsumo ereduak aldatzea, inpaktu bat daukate, baina azkenean gu ez gara petrolera. Gu bultzatu behar dugu administrazioa bera aldaketak egiteko, eta azkenean administrazioak egiten baldin baitu aldaketak gure eguneroko bizitza ere aldatuko da. Administrazioak jartzen baldin baditu garraio publiko guztiak doain, adibidez. Laguntzen baldin badu animali jatorrizko produktuak egiten dituzten jendeari transizio bat egin, beste produktu batzuek sustatzera edo ekoitzera, edo administrazioak hasten baldin bada enpresa zigortzen haien ekintza kutsak horrengatik edo lako gauzak azkenean haiek dira benetako aldaketa egin dezaketenek. Eta ardura banaketa horren atzean ezkutatzen den trampa askotarikoak izan ditu Izpidote Rodríguezek. Alde batetik badagoela gehien bat ikuspegi liberal edo neoliberalak sarri digun trampa bat, eta da esatea krisi ekologikoaren aurka egiteko gure erraminta handiena kontsumitzaile moduan dela. Eta nik uste dut hori erabateko falazia bat dela, eta berez aztertzen baldin badugu nondik sortzen den ideia hau edo, zuzeran petroleretara garamatza. Izan ere, lehenengo carbon tracker edo basure CO2 zurketak neurtzeko aplikazioa, bitiz petroleum sortu zuen adibidez 2005. Baina gero badago beste alde batetik, beste falazia bat edo eskerretik askotan esaten dena, guk individu moduan gure bizi ereduak ez dauka inolako garrantzirik krisi ekologikoan, ez da? Ze baude 50 enpresa edo 100 enpresa sortu dutenak CO2 emisioen gehiengo oso zabala, euneko 80. Orduan ulertu behar duguna da, produkzio eredu aldatzen baldin badugu, eta nik uste horri buruz egin behar dugula, aldatu behar dugula. Gizartea goitik bera, baina ulertu behar duguna da, aldaketa horiek gure kontsumo individualan eraingo dutela. Baina hori bai, aldaketak era kolektiboan eman behar ditugu, sistema goitik bera aldatu behar baitugu. Batera edo bestera, aldaketa baten beharra galdegin dute 3 gonbidatuek. Eta gogo eta honekin itxitu saioa Gorka Laurnaga gazteak. Merina Kristaldearen 80 kantuaren esaldi bat oinarri hartuta. Etortzen zait burura Merina Grisen esaldi bat, ondiz gustatzen zaidala, eta erraten du gure ahotan txikleen lehen segunduak. Eta nola baitere, uste dut irudikatzen duela ongi gure bizitza konsumista eta efimeroak, ez? Erabat iragankorrak, ez? Eta gure plazerrak nola diren segundu pare batzuetakoak eta desagertzen ziren. Eduardo Galeanok erraten zuen konsumismoa dela tambor bat bezala, eta asoita handiz egiten duela hutsa dagoelako hain zuzen ere, ez? Eta baditugu bizitzeko bertze moduak, baditugu naturak egiten duela onura handia dela arretan, dela estresaren jeitsieran, dela eriotza tasa bera jeizterak orduan, eta uste dut hemendik joan behar direla tiroak. Behar dugu ikasi dirua denboragatik ordezten, ez? Eta behar dugu denbora gehiago. Aizuolaz, pixkanaka saio batzuk egin ditugu, eta hortaz, baita hiztegiko terminologia eta gomendioak landu ere. Ari altzara, praktikan jartzen? Bueno, nagore, nola ala, konturatzen naiz, inertzia txarrasko ditu dala. Adibidez? Tarteka kotxean etortzen naiz lanera, trenean edo bizikletan etorri ordez. Euria egiten duenean? Edo nagitxu nagoenean. Eta bizikleta elektrikoa, izan daiteke horren alternatiba? Bai, ez dakit.
Horren inguruan Imanoli galdetu diezaiokegu. Kaixo Imanol. Kaixo. Horixe beraz gaurko gaia bizikleta elektrikoak. Iko gara lehenengoarekin? Primera, lehenengo gomendio izango zen pentsatzea zertarako erabili nahi dezuen bizikleta elektrikoi. Zeratik, bere bateriak iraupen edo kapazitate mugatua daukelako. Eta nola dakigu ze bateria den egokiena? Adibidez, hiri batetik ibiltzeko, kapazitate txikiko bateria batekin nahikoa zu. Baina aldapatan ibiltzeko edo menditik ibiltzeko, hobe kapazitate handigoa baldin bauke zure bateria horrek. Adibidez, mutrikun bizi baldin bazea, kapazitate altua behazu. Ados ulertuta, baina esan duzunaren arira zalantza bat daukat. Aipatu duzu, agortu egiten direla. Benetan horrela da, bateriak ez dira kotxeenak bezala? Pedalei emanda edo kargatzen? Ez, eta bizikleta modelo aukeratzeako behar bada hau kontutan hartu beharko zenuke. Modu desberdinetara kargatu daiteke ala? Modelo batzutan bateria askatu itea bizikletatik, etxea iotzezu, kargatzezu eta primeran. Eta beste modelo batzutan bateria bizikletan integratuta dihoa eta ezin da askatu, hortaz, adibidez, igo gaiuik bareko etxe baten bizi baldin bazea, hobezu lehenengo modeloan alditea. Ados, lehen biak apunta duta, erabileraren araberako bateria aukeratzean eta nola kargatuko duzun pentsatzea. Eta hirugarrena? Bateria motare aukeratu inberrokezu alde batetik berunezko klasikok dare eta bestetik litiozko berrikok. Eta zuk Imanol, zuk zein gomendatuko zenuke? Berunezko merkeo die, baino astunagok die eta autodeskarga handigoa daukea. Zer esan nahi du horrek, Imanol? Edozein bateria erabiltze espaldin bazue, beha bakarrik deskargatzea. Hoxe da autodeskarga. Berunezkoak azaldu dituzu eta litiozko berriak horiek norakoak dira? Autodeskarga apenas daukea eta harinegok die, energia gehiago daukea, hortaz iraupen luzegoa daukea. Orduan, gomendatuko zenukeena litiozkoa da, ezta? Zalantzai bare. Gomendioak eman da beraz, eta hoi bezala, errepasatu egingo ditugu. Lehenengoa, erabileren araberako bateria aukeratzean, kapazitate egokikoa alegia, bigarrena, nola kargatuko duzun pentsatzea, eta azkena, zein bateria mota izango duen erabakitzea, berunezkoa edo litiozkoa. Badugu zer ikasi eolaz. Bai, eta podcastean ari gara ikasten pixkanaka, ez da, Nagore? Hori da, saio, gehiago, beraz, hurrengo atalean ikusiko dugu elkarri, Manol, zuk ekarri materiala eta guk ikasiko dugu. Ados? Iztegia gai nagusik eta gomendioa pasata, galderera entzanda dugu orain. Baina gaurko galdera egin aurretik Nagore, joan den saioko galdera zein zen eta erantzuna zein den argitu beharko dugu. Eta hauxe zen pasaden saioan egin genuen galdera, ea zenbat bizkortu den itsasmailaren igoera, 1993 urteaz geroztik. Horixe zen galdera eta erantzun posibleak 3 ziren. Bat, laukoiztu egin dela, 2, hirukoiztu egin dela eta 3. bikoiztu egin dela. Nik Nagore erantzuna ez dakit, baina pentsatzen dutzuk jakin badakizula. Noski, eta erantzuna da bikoiztu egin dela itsasomailaren igoera. Bikoiztu? Munduko meteorologia erakundeak egindako ikerketa baten arabera, 1993 geroztik bikoiztu egin da itsasomailaren abiadura. Eta datuak sateliteen bidez neurtzen hasi zirenetik, alegia, duela ia 30 urtetik, azken 2 urte eta erdian konzentratzen da mundu osoan izandako hazkundearen 110%. Hau da, hazkundearen abiadura ez da urtero berdina izan, ez? Ez da proportzionala izan. Hori da, azken urteetako datuak kontuan hartuta, ikusten da igoera ez dela proportzionala izan. Eta aste honetakoa Nagore, zein da aste honetako galdera? Aste honetako galdera da, ongi apuntatu golaz, ea zenbat iraun beharko lukeen smartphone batek ingurumenean eragindako kalteak konpentsatzeko. Hau da, smartphone batek, edo gure edozein sakelakok, ekoizteak eta sortzeak duen koste hori konpentsatzeko, zenbat urte iraun beharko liguken? Hori da, eta gaurkoan, aukeran jarriko ditugun erantzun posibleak, 1, 326 urte iraun beharko lituzkela,
bi, 252 urte, eta 3, 450 urte. Niri irauten didatena ikusitan agore, sekula ez dut konpentsatuko urte kopuru hori, zeren niri 2 urte pasata sakelako aldatu behar izaten dut, eta hau ikusita gainera, generazioz generazio pasa beharko genuke mugikorra, eta esandakoan nireak behintzat, 2 urtetan hautsi egiten zaizkit. Baina tira, ea gure entzulek zer esaten duten sareetan, eta ea baten batek urte kopuru egokia zein den asmatzen duen. Hori da, eta hori hurrengo saioan argituko dugu. Tira, gaurko saioa ere amaitu dugu. Eta beti bezala nagore asko hitz egin dugu eta gauza askori buruz. Azkundearen mugak txostenari buruz aritu gara, ez? Hiztegiaren atalean. Txosten horren inguruko gakoak eman dituzu. Gazteon klima larrialdian eta ekologismoan hartu dugun eta hartu behar dugun rola zaritu gara gai nagusian. Eta gomendioen atalean biziketa elektriko bat erostean kontuan hartu beharreko gakoak eman dizkigu Imanol Landa Medrano kolaboratzaileak. Hori da, eta kantuaren atal honetan, reportajean aipatu dugun Merina Grisen 90 piez ekarri dugu. Hamarkada horretan jaio ziren guztiei eskaina, gu ere barne. 15 egun barru elkartuko gara berriz, hemen Kinkan klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta naturaz, jori berorik eman gabe. Mila esker olaz eta mila esker uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Orain, kantu bat naturari. Urnora ezean, 90 uzta, esnatu gaitu, espaloi guztien usainak, gure haotan, txikleen lehen segunduak, ametxen suak, erretzen dizkigu erraiak. Zer gara bantaiak itzalita, nostalgia galdutako harinbat, ta trena arte dugunean, orduan eske izango gara. Urnora ezean, 90 uzta, kotxe barruan, ea kanta noiz amaitzen da, ta gurasoak, oskorrak direla ikustean, konturatzea, jada umeak ez garela, balantzak estrututa, nostalgia kronikoa, maite dugun jendea, maitatzeko denbora. Zer gara bantaiak itzalita, nostalgia galdutako harinbat, ta trena arte dugunean, orduan eske izango gara. Produktibitatea